Gernika Lumoko erosketak udalerrian bertan egitea eta esparru honetan euskararen erabilera areagotzea. Horixe dira Nik Gernikan kanpainaren bi helburu nagusiak. Tokiko merkataritza bultzatzea eta bertan euskarak duen balioa mahai gainean jartzea. Nik Gernikan kanpaina abenduaren 21 eta 23 burutuko da, eta berton erosketak egitea, Gernika Lumon erosketak egitea saritu egingo da, gainera euskararen areagotzea bultzatuz. Aurkezpenean izan dira Inigo Magunagoikotxea, Gernika Lumoko Euskara Merkataritza eta Turismo Zinegotzia, Estine Astorkia Hitzargune kanpainako arduraduna eta Euskara dinamizatzailea, eta Borja Eskalona Merkataritza Bulegoko arduraduna. Esan Gernika Lumoko udalak orain dela urte bi martxan jarri eban Nik Gernikan proiektue, eta proiektu honen helburu nagusi Gernika Lumoko saltoki txikiak herritarren lehenengo erosketa aukeri izatea da. Gaur aurkezten dugun egitasmo honetan parte hartu dugu Gernika Lumoko udaleko euskara zerbitzuek, Gernika Lumoko udaleko merkataritza eta turismo arloak, eta eskertzeko da baita ere eduki dugun Gernika Lumoko merkatal elkartien laguntza, benetan eskertzeko laguntza hori. Gaurko ekimen honen helburu bikoitza da. Alde batetik herritarrak erosketak herrizen bertan eitzie, eta are garrantzitsua da aurkitzen garen garainetan, gabonak ate joka deko zen momentu honetan, eta bigarren helburua da erosketa horrek eta erosketa harreman horiek herritarrak dendarisekaz euskeraz garatzea. Bi helburu hauek lortzeko Gerniken oinarri sendoa dekoguz. Zergatik esaten dut hori, alde batetik danontzako ezaguna dire Gernika Lumoko saltoki sedeken nortasune, konpromisoa, kalitatea, hurbiltasun eta konfiantza, hau danok esaten dugu, eta Gernika Lumoko merkataritzaren balore garrantzitsuenak horre dire. Eta bigarrena Gernika Lumoko merkataritzaren euskarakiko jarrera benetan azpimarratzekoa da. Horren adibidea da gaur egun Gernika Lumon 208 denda eta establezimentuk deke sinatute udalegaz hitzargune akordizoa, nun helburu akordio horren edo hitzarmen horren helburu nagusia da euskara jorratzi da eguneroko salmentatan. Hau dana esan da udalen partetik hurrengo esan gure dut Gernika Lumoko udalak nahi da benena da Gernika Lumo herri bizi beti izatie, eta bizitasun horretan dinamismoa oso garrantzitsua da, eta kalieri dinamismo asko mote dutzien arloa saltoki izo dire. Horrez gain ezinbestekoa da udaledekon konpromiso euskaradekiko, eta gure helburue da euskaraz bizitzeko aukerak areagotzi herritarrengan, eta euskaraz bizitzeko helburu horretan merkataritza dekon pisue oso handize da. Hori dela eta ekimenan martza jarri gendun, eta gure asmoa da aurtengo gabonetan Gernika Lumon erostiek eta erosketa horriek euskara zeitziek sari zeizetie. Ze sari eukiko duguz? Gernika Lumon abenduan 21-etik aurrera erosketa bat, 10 euroko erosketa bat, 10 euro baino gehiagoko erosketa bat parkatu euskaraz egiten da benak, poltzanen sarize eskuragai eukiko deu, baina ganera erosketa hori hitzargune programaren barruen kokatzen den dendaren baten egin ezkero, poltsaz gain imanak ere banatuko dire. Totalien 2005 iman eta 1.100 poltza banatuko dire, eta lehen esan duten moden, helburu nauze, erosketak euskara zeitzi ez gain, erosketa horrek Gernika Lumon itzi da. Proiektu honen inguruen zetasun gisa bazaltzeko, lehen esan duten moden, hemen dekotez Estine eta Borja, eta Borjari, Gernika Lumoko udaltenikaria den Borja Eskalonari emongotzet berbie, berak jarraitu izan proiektu honen inguruko zetasun gehiago ematen. Gernika Lumoko udaleko merkataritza sailaren helburu nagusia herriko merkataritza txikia sustatzea da. Merkataritza txikiaren sektoreak oso ingurune lehiakor sailei egin behar dio aurre eta lehiakide berriak agertzen dira bertan. Ekintza zehatzau Nik Gernikan kanpainaren barruan dagoena, tokiko erosketari pizgarri bat gehiago eskaintzako jarri da martxan. Big Datako ikerlariek adierazi dutenez, abenduaren 21 izango da urteko erosketa egunik garrantzitsuenetaniko bat. Horregatik, data hori baloten izan dugu kanpaina hau egiteko. Eta gure dendatan gastu hori baino zerbait gehiago atxikitzeko.
Bueno, horregatik Iñigok esan duen bezala, poltsak banatuko ditugu, herrian egun horretan haien erosketak egiten duten jende guztiari, horretarako gutxienezko erosketa izan behar da 10 eurokoa, eta, bueno, pues, izan bat jarriko dugu turismo bulegoren aurrean, eta han egungo dira poltsak hartzeko aukera eta imanak baita. Iztan da egongo da goizeko 10:00-tatik arratsaldeko 3:00-tara, edo poltsak amaitu arte, eta imanak. Eta poltsa guztiak banatzen ez baditugu egun horretan, 23an, hau da astelehenean, berriro egingo du ekintza. Eta baldintzak berdinak izango dira. Espero dugu, segurazki poltsa guztiak amaituko direla 21an, orduan, esaten diogu jendeari ez itxarotea eta ez bigarren txandara itxaron, porque bestela, pues igual ez dira llegatuko. Eta batetik besterik pasako diote hitza Estineri eta berak azalduko du euskarazko partien. Euskara Sailaren helburua da herrian euskara sustatzeko eta indartzeko guneak sortzea eta indartzea horri, eta horretarako badaukagu ESEP, herri mailako ekintza plana, euskara sustatzeko ekintza plan estrategikoa, eta horren barruen kokatzen da arlo sozioekonomikoan euskararen erabilera eta presentzia areagotzea. Eta, gu badaramagu hainbat urte aurreko proiektuetan ere bai arlo sozioekonomikoa edo batez be merkataritza arloa jorratzen, hitzargune programa horren bidez, hainbat urtetan, eta horren helburu nagusietako bat da, bloke handi bat hitzargune barruan merkataritzak berak hartzen dugu, hasi be hortik hasi izan gainera. Eta herriko saltoki guztiek daukate hitzargune programan parte hartzeko aukera, kanpaina bereziak edo sustapen kanpaina berezirek egiten dugu zen arren, urte osoan atea zabalik daukate, bai zuzenien deitu edo gure bulegora hurbiltzeko eta programa honetan parte hartzeko. Eta programa horren oinarria da konpromisoa, udala eta merkatarien arteko konpromisoa. Merkatari batek konpromisoa hartzen da programa horretan parte hartzen danien, bere saltokian, eguneroko jardunien, euskararen presentzia edo euskara gehiago erabiltzeko apurke. Eta konpromiso hori betetzeko udalak eskaintzen da laguntza doainik, aholkularitza, itzulpenak eta bestelako zerbitzuak. Hortaz, zabalik dituzte atiek, oraindik parte hartu ez da ben merkatari edo ostalari horrepe bai programa honetarako. Eta gero, nik Gernika kanpaina modu bateratuen aurre ikusten gendun, guretzako ze interesgarria zela modu bateratuen lantzie, euskari ziarlerro moduen jorratu nahi dugulako eta holan dagokigulako. Hortaz, hizkuntzie eguneroko erosketatan bebai beste plus bat da, eta Gernikan plus hori badau, eta orduen merkatarizen arlotipe bai hori eskaintzen dela goraipatu edo indartu nahi gendun, eta hori eskertzen daben eroslieri bebai, sari bikoitz bat emon. Hortaz, hitzargune kanpainan parte hartzen daben saltoki baten 10 eurotik gorako erosketa egiten daben horrek, poltsa eskuratzeaz gain, iman bat eskuratuko daue bai, hitzarguneko logoduna, eta Gernikan euskeraz erosten dut mezuegaz. Oskailuen jartzeko, edo bakotxak ikusten dabe lekuen jartzeko. Eta aipatutako moduen, abenduen 21 eta agortu ezien edukiok 23en eukiko dabe eskuratzeko aukerie. Eta hitzargune parte hartzen daben saltokizetako dendarizek, tiketien bere izgarri bat ipiniko deutzie, pegatina bat, hitzargunekoa dela jakiteko, holan jakinko dabe, bertan egongo diren begiraliek edo monitori banatzen, zeineri poltsa eta zeineri sari bikoitz hori emon, hortaz euskera zerozi eta sari bikotxa lortuko duzue.